Kaixo eta ongi etorri magazinera. Gaur osteguna da, ekainak 30, bi elkarrizketa izanen ditugu, lehenik eta behin, Alba Legarda, Safika, Lizarrako Safika kolektiboko kidearekin egonen gara. Justo orain 28an asteartean harrotasunaren eguna izan baitzen eta horren inguruan hitz egiten. Eta ondotik Zaku Karrikiri elkarteko kidearekin egonen gara, udarako prestatu duten programazioaz eta Sanferminetako kontuez hitz egiten. Baina ez gaitezen, lehenik eta behin, betiko edukiak ikusten. Lehenik eta behin, efemerideak. Ekainak 30 zen, 1873an, Henry Ford estatu batuar kotxe fabrikatzailea jaio zen. Eta 1905 urtea, Annus Miraculus bezala ezaguna denean, Albert Einsteinek erlatibitate mugatua garatzen zuten paperak argitaratu zituen. Eta 1934ko ekainaren 30ean Adolf Hitlerrek arerio politikoak bortxaz kanporatu zituen La Habana luzeen gaua delakoan. Azkenik 2008an Espainiako Kongresuak sexu berekoen arteko ezkontza legeztatu zituen lehenengo aldiz. Ikus ditzagun egunkarien azalak. Diario de Noticias hasteko lerroburu nagusian, NATOk Europa ekialdean dituen tropak biderkatuko ditu eta Errusia mehatxutzat jotzen du. Txinari leporatzen dio aliantzaren segurtasunari aurre egitea. Aliatuek barne produktu gordinaren 2% inbertitzeko konpromisoa hartu dute defentsan. Ukrainari erabateko babesa ematen zaio eta lehen aldiz hitz egin da hegoaldeko hegaleko arriskuez. Argazkian berriz, helikoptero batek Zolinako balsatik kargatu zuten ura botatzen du eta izenburuan alarma bedostainen eragindako sute batek 10 hektarea zereal suntsitu eta sarriguren alertan jarri du. Beste albiste batzuetan, Covidaren eragina aste santuko mailara itzuli da. Eta inflazioa 10,2tik gorakoa da eta presio egiten die familiei. Azkenik, industrializazio plan berriak 511 milioi euro izango ditu. Diario de Navarran, lerroburuan, positiboek eta COVID bidezko ospitalaratzeek gora egin duten Nafarroan Sanferminen bezperan. 3.381 kasu eta 47 ospitaleratu astebetean eta 30 hildako ekainean. Argazkian David Mikeleiz foruzaingoa uxuen ikertzen ari da, eta izenburuan suteen kausaren ondorioak bilatzen. Legarda, Arguedas eta Berriozarkoak nekazaritzatik etorri ziren eta uxuetik gizakiaren ekintzagatik. Eta beste berri batean, NATOk Errusia seinalatu du munduko ordenaren mehatxu nagusitzat. Gara egunkarian, lerroburuan, errekonozimendua estatuko beste 56 biktimentzat autonomia erkidegoan. Azaltzen denez, biktimen legeak sortutako balorazio batzordeak estatuko indarkeriaren ia 50 kasu aitortu ditu azken urte honetan, estatuko segurtasun indarren sabotajea delarik ere. Eta horren harira, Axun eta Miguel Mari Lasa argazkian, La Cumbre jauregiaren atarian, Juan Carlos Izagirre eta Mertxe Aizpuruarekin batera, eta lerroburu handi batean, Lasa eta Zabalaren hitzak, haien familiarren hitzak. Kare biziz ezabatu nahi izan zituzten, orain haien memoria berreskuratzen da. Beste berri batzuetan, de museoko Oteizaren obrak faltsuak direla salatu dute. Eta Eskoziak oraindik konpondu gabe dagoen partida martxan jarri du. Berria egunkarian lehenengo berri batean, Oteizaren de museoko lanak faltsuak direla salatu du Oteiza Fundazioak. Arteak ustez Argentinako egonaldian egin zituen 16 obra daude erakusgai Donostiako Elizbarrutiaren museoan. Pilar Oteiza, Jorge Oteizaren ondarearen oinordekoak salaketa aurkeztu du erakusketaren aurka Espainiako poliziaren ondare historikoaren brigadan. Eta beste argazki batean, Ane Maruri kaxarranka dantzatzen atzo Lekeition. Eta izenburuan, aldanketa berdintasunera. Eta izenburuan, aldaketa berdintasunera.
Lekeitioko kaxarranka emakume batek dantzatu du aurten lehenbiziko aldiz. Gutxienez 15. mendetik dantzatu dute. Eta beste berrietan, bizi guziko kartzela zigorra ezartzen diote Salah Abdeslami Parisko 2018ko erasoengatik. Euskal Herria Irratian, berri nagusian, peinen hainbat ekitaldi debekatu ditu Mahaiak, Navarra Suma, hiriko gehiengo sozial eta politikoaren aurka ari dela salatu dute peinek. Udalbatzako gehiengoak peinen fundazioari babesa eman dio, eta Mahaiaren aurkako adierazpena eramanen du biharko osoko bilkurara. Arrotxapeari, Iruñako Algarari eta Sanduzelaieri ez dizkiete baimendu aurreko urtetan arazorik gabe egiten zituzten jarduerak. Beste berri batean, animalien aurkako tratu txarrik gabeko Sanferminetarako trantsizioari ekin behar zaio jarri dute. Eta azken berri batean, Raquel Arloj, Iruñeko peinetako kidearen hitzak. Emakumearen presentzia biderkatu behar dugu Sanferminetako peinetan. Gaurko eta biharko eguraldia. Gaur arratsaldera arte, zerua ia erabat lainotuta mantenduko da. Behe-hodeiekin eta Kantauri isurialdean euria egingo du. Nafarroa iparpartean sarriago eta ugariago eginen du. Hegoaldean oroar ateri egongo bada ere, han hemenka zirimiria egin dezake. Udazken itxurako eguraldia eta temperatura maksimoak 15-20 gradu artekoak izango dira. Arratsalde amaierarako atertu eta poliki-poliki hodeitza saretuz joango da. Hegoaldean, arratsalde erdialderako ostarteak gailenduko dira. Haizea iparraldetik ibiliko da eta enbarazu egingo du. Haizeguneetan bolada gogorrekin ibiliko da. Bihar uda giroarekin hasiko dugu uztaila. Barnealdeko zenbait bailaratan behe-lainoekin eta Kantauri isurialdean bereziki ekialdean hodeiguneekin argituko du egunak. Goizak aurrera egin ahala ordea, hodeitza hau desegin eta eguzkitsu geldituko da denean. Itxura polita hartuko du eguraldiak eta temperaturak nabarmen egingo du gora, batez ere barnealdean. Eta bertan 25 graduren bueltan geldituko dira beroenak. Kostaldean berriz, eguerdi partean brisa mugituko da eta balio apalagoetan geldituko dira maksimoak. Eta aurreko asteartean, harrotasunaren nazioarteko eguna ospatu zen edo aldarrikatu zen, LGTBIQ+ komunitatearen aldarriak eta borrokak hor egun horretan. Eta gaur, hain zuzen ere, gurean, Alba Legarda, Safika kolektiboko kidea dago, Lizarrakoa, arratsaldeon, Alba. Kaixo, arratsaldeon. Mila esker gurean egoteagatik. Zuei gonbidatzeagatik. Zurekin badugu zortea, plazerra, solasteko gai hauetaz. Baina lehenik eta behin, Safika kolektiboa zer da, zer egiten duzu? Safikak, kamiseta daukat. Lizarraldeko boieren kolektibo transfeminista. Orduan, duela ia urte eta piko hasi ginen. Elkartu ginen, dispertsatuta geunden boierak, eta saretu ginen. Eta hortik aurrera gauzatxoak egin ditugu Lizarran, eta horten izan da bigarren aldea beste kolektibo batzuekin egin dugula Lizarrako harrotasun eguna. Orduan, espero dugu aurrerantzean igual jendartea gehiago hurbiltzea eta egiten jarraitzea, ez? Eta beste kolektiboa gehien bat hor egon dena, Egakume da, Lizarrako neska gazteen kolektiboa. Eta, oso gustora haiekin lanean, eta ere norbanakoak egon dira. Horai kontatuko diguzu, pixkat hobe hori, hasieran galdera, hola bitxi bat, Alba, lehen egon gara, solasean gure atzo ginen redakzioan hemen galdetzen, zergatik boiera, zergatik errango da boiera, tortillera ere bai ibili izan da, zergatik erabiltzen dire termino horiek? LGTBIQ+ kolektiboan, azkenean, bere ganatzen dira botatzen dizkiguten irainak, ez direla gutxi, historikoki ez dira gutxi izan.
eta, bueno, haietako bat, boiera edo tortillera edo arepera edo nahi dena. Orduan, edo marikon edo horrelakoak. Bereganatzen ditugu gureak egiteko eta ia alduntzen gaituztelako. Eta hortik dator. Baitere kentzen zaio, ez, iraintzeko botere hori, ez? Hori da. Taktikoa. Bai. Alduntzekoa beraz. Eta alduntzeaz ari garela, hain zuzen ere, 28an harrotasunaren eguna, erran bezala. Zertaz dago harro LGTBIAQ+ komunitatea? Zergatik dago harro? Gu garena izateren harro gaude, bereziki ez. Eta baita ere, ni nago oso harro gazterien oso harro nago, atzetik datozen generazio berri hauek, beste modu batean bizitzen dutelako LGTB izatearen hori. Eta baita ere harro gaude herrietan existitzen garelako eta erresistitzen dugulako. Naiz eta sexilioa gaur egon, gero galdugu hitz egin honi buruz. Baita ere harro gaude, Nafarroan hori jarraitzen dugula hemen. Naiz eta historikoki eta oraindik ere botere tradizionalistak eta eskuindarrak botere asko izan, adibidez Elizak botere asko dauka, Opus Dei botere asko dauka, eta talde hauek badira LGTBI fobikoak gure eskubideen aurka eta gure bizitzen aurka egiten dute. Eta nahiz eta haiek hainbeste indarri izan Nafarroan, gu hemen jarraitzen dugula, ez? Adibidez duela, ez dakit, urte asko, baina goretzen dut, Iruñara etorri nintzela 28 batean, ekaineko 28 batean, eta ez ginen asko manian, igual 40, gehien. 2018an? Ez, 2018an ez dakit, duela urte batzuk, 2000 ez dakit esaten, baina ez diren duela urte asko. Eta oso gutxi ginen kalean, eta zegoen jendea kaletik guri iraintzen, ez? Infernora joango zaren, espaiza del inferno, eta hori duela, bi egun, hori uste dut ez dela pasatu, ez? Jende asko ja dator manira, beste modu batean bizitzen da, gizarteak beste modu batean jasotzen du, baita badago egiteko oraindik, baina asko aldatu dela eta hemen jarraitzen dugula ez. Sentsazioa beraz ere, ari direla ematen aldaketak, ezakit aurrera pausoak, hortaz ere harro egon beharko da. Bai, hortaz harro. Beraz, hortxen, zuen aldarriak, 2022an, ez gaude, 1950an, testuinguru aldatu da. Ez dakit, aldarri berezirik izan da urten edo, ez dakit, zerbait ezberdina, zer aldarrikatu behar da komunitate honen barruan 2022an? Bueno, esan dudan guztia, harro gaude guzti horretaz, baina oraindik aldarrikatu behar da. Aldarrikatu behar diren gauzak dira. Azken finean, LGTBI izan da, herri batekoa izan da, oso bakarrik zaude ez, eta jende asko badoa hiri handietara, exilioaren gatik, lehen komendatutakoa, exiliatzera behartzen zaitu. Hirietan komunitate handiago dagoelako, saretzea errezago delako, igual gune babestuak gehiago dira, edo badaude ez, herrietan igual ez. Eta orduan, azkenean, herriak gelditzen dira utzik ez. LGTBI kolektiboko jenderi gabe, edo norbait gelditzen bada, bakarrik gelditzen da. Claro. Pixkat zirkulo bat, ez? Dagoen jendea joaten bada hirira, aldi beren uzten duango jendea bakarrik. Eta, kultura bezala ez, hau ere aldarrikatu behar da, herrietan gelditu behar dela, edo herri edo hiri txikietan ere, eta saiatu behar gara hori lantzen. Bestalde, lan handia dago egiteko oraindik ikusgarritasunaren aldetik, ikusgarritasun lesbikoaren aldetik adibidez, boierak oraindik ez dugu hainbeste ez gara inbizibleak, orduan ez bazara biziblea, ez duzu
ez zaituzte kontutan hartzen, bai legeak egiteko edo zer gauzatarako. Gero ere trans aldetik orain polemika handia dago, ez trans legearekiko. Baina, trans legea ez da bakarrik transentzako baizik eta hor bertan daude jasota kolektiboko beste talde batzuen dako onak izango diren aldaketak, lesbianen dako adibidez. Eta, ez naiz super esperta, baina hori. Eta, aldaketa asko egin behar direla oraindik gizarte mailan, ez? Kolektiboko jende guzti hori onartzeko, normatikat bizi den jendea ere onartzeko, ze igual kolektibo barruan badago jendea pasatzen duen, pasin deitzen zaio, heteroarauaren barnean igual pizkat enkajatzen duena, ez? Baina badago jende asko ez duela enkajatzen, luma dauka, azkenean gizartea plumofobia handia dauka, edo, hori, genero espresioa ez datorrela bat normarekin, normatikat bizi diren gorputz guztiak onartu behar direla, eta lan handia egin behar dela gizartean, bai eskoletan, bai etxetan, bai familian, lanean, eremu guztietan, ez? Orduan asko dago egiteko oraindik, alde horretatik. Pentsatzen ari nintzen orain, Alba, deigarria dela, erten zu LGTBI, AQ+, ez, badire izki handana bat, eta hori da, aniztasun baten adierazgarria hain zuzen ere, ez? Giza aniztasun baten adierazgarria. Edozein kasutan, ez dakit formularen batean edo nolabait ere atxikitzen alden, atzitzen alden komunitate hori, ez? Zer izango zen nolabait ere genero ez normatiboak edo halako zerbait? Alduzu, izen asko daude. Kolektiboko pertsona bakoitza, koloreak bezala, nahiago du igual izen bat, beste bat. Niri queer terminoa gustatzen zait. Erreza da. Ez dara trabatzen, esaterakoan. Orduan, baina, badakit jende hemen ez dagoela ohitura askorik igual termino hori erabiltzeko. Baina, hori. Eta momentuan ari naiz, galdu desan guztiaz, Nafarroa edo hemengo egoerari buruz, edo estatuari buruz, baina, egoera ezberdina da, segun non bizi zaren, ez eta Europan suertea daukagu, baina Europatik kanpo zailago da, segun ze lekutan oso zaila da kolektibokoa izatea, queerra izatea, normatikat bizitzea, edo normatikat izan da, hori armairutik ateratzea, edo direna izateko gai izatea, ez? Kanpora begiratuz. Orduan kontutan izan behar dugu hori mundu mailan jende asko oso zaila daukala bizitzea. Eta estatu askotan dagoela heriotzarekin penatu eta normatikat bizitzea. Zen egoera berezi eta desberdinak, larriagoak batzutan bertzetan ezain larriak. Hala ere, ez dakit ez, hori, batzutan idurtzen zait pentsatzen dugula, erraten denez, ez, nik errespetatzen dut, ez, hori da, esaldi tipiko ez, nik errespetatzen dut. Eta nik uste, lehen aipatzen zenituen eraso, akaso homofobo edo LGTBI-fobo horiek erresago identifikatzen dituguna, ez? Marikone, ez dakit zer, ez? Horiek ikusten dire oso argi. Galdetu nahi nizun, Alba, igual pixket zure esperientziatik edo, zein dire bertze, ez dakit, bazterketarako edo invisibilizaziorako bertze modu sutil horiek, ez? Adibidez, bururatzen zait, armairutik ateratzearen kontuarena, ez? Erraten da, baina atera da armairutik, ez? Eta orduan egiten da zerbait berezia izango baliz bezala, ez? Daude heteroak eta besteak ateratzen dira armairutik, ez? Erraten dut, olako gauza sutilak, igual egunerokoak, guk ez ditugunak hain aize identifikatzen, ez dakit zerbait bururatzen zaizun horrekin. Altzara atera armairutik, nahi duzun guztitan, hori, ezagutzen baduzu pertsona bat, ez badago kolektiboaren barruan, edo ez badago aituta kolektiboko jendearekin egotera, atera bazara. Baina, zergatik, ez? Zergatik, ni atera bar naiz eta pertsona hetero bat ez du esan behar, kaixo heterosexuala naiz. Claro. Baina,
espero dugu iritztea eguna, non hori ez den pasatu behar. Eta zure galdera zen? Bai, hori da, justo olakoak ez, ni harinez pentsatzen, jo que se, ni igual kuadrilla nago, ez? Eta erraten da, bai ez, hori gehi da, ez? Bai, ez dugu erraten, zuk erraten zenuen bezala, ez? Hori hetero da, ez? Beti egiten da bereizi, ez? Zerbait berezia den bezala, hori ez? Bertze sexualitate hauek ez heteronormatiboak. Eta iduritzen zait, batzutan horrek, ez? Eragiten duela zapalkuntza bat, eta ez, olako bazterketa bat, asko sutilagoa, guk ez duguna ikusten, eta eragiten duena ez, edo farre bat, ez, pluma duelako adibidez ez, norbaitek egiten duela, eta jendeak, jo, gauza horiek ez, diroso mingarriak, baina asko sutilagoak. Bai, hori, maila askotako eraso ezberdinak daudez, adibidez, eskolan, bazterketa eta eraso modu bat, baina bazterketa alde egin pertsona bat isolatuz, ez hitz egin kasu gutxiago eginez beste klasekide baino, begiradak, baina pertsona horri, jende edo talde batek edo liderrek egiten badiote bazterketa hori, azkenean klaseko guztiak egiten dio, bullyinga egiten diotez, baina, modu asko daudela bazterketa egiteko edo lagun hon bat azkenean naiz ikerketa bat laguntzen orain egiten, eta galdera bat zen, zure lagun honena gehia dela edo LGTBI kolektibokoa dela esango bazizun, zer egingo zenuke, eta aukerak ez, eta, pixkat mingarria. Jende asko, pesatze duzu generazio berriak datozela ja dena bikain, ez? Baina ez da egia, erreferentzia asko dituzte orain, pertsona referente asko dituzte orain interneteri esker, eta kalean gehiago ikusten delako ez, baina jarraitzen dut, interneten badaude referentzia positiboak eta negatiboak ere ez. Orduan badaude LGTBIQ+ kolektiboko jendea erreferente ona direla pertsona joentzako, baina nahi badituzu bilatu pertsona LGTB-foboak asko daude ere. Orduan, segun, igual, bideo bat, ez dakiz zer, musika talde bat eta taldea LGTB-foboa. Hori da ikasten dena ez. Eta orduan, eraso modu asko daude eta hori da. Naiz eta generazio berriak jakintza gehiago dakarten, bi alde ditu horrek. Hain zuzen ere orain gero igual sortu gara pixkat horretan, baina bai erran dute eraso transfoboak eta LGTBI-foboak goratu direla hainbatean, edo behintzat salatu direla gehiago, ez? Hori beti, izaten da eztabaida. Zein kasutan, 28an erran dugun bezala, asteartean, harrotasunaren eguna, justo gauza guzti hauek bisibilizatzeko, ez? Horretaz solasteko, Lizarran ere antolatu zeneten egitarautxo bat, ze gauzak egin dituzue, Alba? Aurten egin genuen drag tailer bat. Drag da, performatzea generoaren barruan, generoa da espektro bat, ez? Dago maskulinitatea, feminitatea eta zer da zer, ez? Tartean, gradu asko daude, ez? Orduan, horren barruan jolastea da drag. Eta hori egin genuen, tailer hori. Gero mani bat egin genuen, euria hasi zen, baina eskerrak jendea zela izutu eta jende nahikotxo etorri zen, naiz eta euria egin. Bi hilabete euririk gabe, baina ez naiz kexatuko, euria berrezkoa da ez, hainbeste zuteren ostean. Hortzadarra atera zen. Hori da, bai, hortzadarra ez nuen ikusi, baina fijo atera zela. Eta, batukada bat etorri zen, Niaragua oso gustora, kaleak animatzen, eta gero kontzertua genituen ere, baina eurengatik aldatu behar esan genuen lekua, baina azkenean oso ondo, Lizarrako jendea mugitu zen eta azkar bilatu genuen alternatiba bat, Labota elkarteari esker, eta etorri ziren Maio eta Las Bajas Pasiones direla oso talde onak, kolektibokoak, eta jende animatu zen leku askotatik,
transmaribiboioi egin genien deia ez, herrietan bizi diren hori batez ere. Gure aldarria zen, herrietan ez bakarrik existitzen garela, baizik eta resistitzen dugula. Eta nahiz eta beste lekutan, San Juanak eta ez dakit jai asko ziren, gero egunarengatik ere kolektibo LGTBI kolektibo askok herrietan antolatu zuten egitarau potentea, nahiz eta hori pasatu, jende asko etorri zen eta oso ondo pasa genuen. Beraz, balorazio aski positiboa, ez? Aurtengo izan da 28neko potentea eta, konten egoteko ez da. Gainera hori, espazio babestuak egiten dituzunean, asko eskertzen da eta jendeak asko eskertzen du. Azkenean bestela, zaude taberna batean edo non, baina beti zaude txiporrekin zerbait pasatuko da. Ze azkenean elkartzen garenean hori normalekiko, heteronormalekiko disidentea garen asko, horrek gizarteari edo pertsona askori eragiten die erreakzio bat, ez? Txarra. Eta, jai giroan, alkoholarekin eta drogekin nahaztuta, igual erreakzio hori beste egoera batean begirada txar bat izango zena, egoera honetan edalontzi bat jaurtitzea da, edo orduan, espazio babestuak egiten dituzunean, ezarenean egon behar alerta eta jendea aldu ondo pasa hori pentsatu gabe, asko eskertzen da. Egon normal, azkenean ez, egon lasai eta gozatu. Eta azkenean hori da eskatzen dena ez. Nik ustez aldarri handi bat dela utzi gaituzue bakean bizitzen, gure bizitzak nahi ditugun moduan ez. Ze kuriosoa, ze aldarria utzi egoten lasai, utzi egoten normal, ez? Eta hori da, ez da aldarri handiena, ze igual aldarri oso importante ditugu, baina eske, basikoa da, baina behar duguna. Ikusi nuen bertze, deigarri egin zitzaidan Garako azalean, hain zuzen ere, asteazkenean, atera zuten argazkian agertzen zen pertsona bat, harrotasunaren manifestazio hauetako batean, eta bazuen kartel bat, eta jartzen zuen fuck rainbow capitalism, ez? Hori, hortzadar kapitalismoari, por culo, edo lako zerbait, ez? Bai. Ez dakit, halako aldarriek ere bere tokia izan behar dute komunitate barruan, edo hori da zatitzea komunitatean, nola ikusten duzu algo? Niri beharrezko eritzen zait, azpimarratzea, azkenean, pinkwashina dela hartzea, kapitalismoak edo hartzen du edozein talderen aldarri bat eta egiten du berea gehiago produktuak saltzeko, ez? Eta hori da pinkwashina. Pinkwashina egiten duena da LGTBIQ+ kolektiboaren aldarria hartu, utzi gaituzue existitzen, azkenean hortzadarra hori da, ez? Kolektiboko jende bat sentitzen dela identifikatua horrekin, beste bat ez, baina azkenean marka hauek eta kapitalismoan murgilduta den marka hauek ikusten dutena bakarra da oso koloretsua eta oso polita den hortzadar bandera eta bere ganatzen dute haien intereserako. Merkantilizatu. Eta hori da kartel horrek gaitzesten zuena, ez? Eta nire ustez, nahiz eta gustatu hortzadarra eta hortzadar bandera, kontziente izan bar gara pasatzen ari denaz. Eta azken finean, kapitalismoari ez zaio interesatzen kajetatik at gaudenak, normatik at gaudenak, nahi du jendea, ez dakitzen bat urtetik, ez dakitzen bat urtetara. Salduko diot, emakume bat 35 urtekoa, ez da embarazo, no? Horrela nahi gaituzte, kajetan, eta orduan kajetatik kanpo baldin bagaude, ez dakitez ere egin. Eta, azkenean, gustatzen zaiena, edo gizartearen gustatzen zaiena, da jendea normatiboa, gorputz normatiborekin, aurpegi politekin, erakustea eta esatea, hau da
gehi edo lesbiana identifikatu berarekin, nire iragarpenean jarriko dut, ez, arropa marka batekin, zuk erosi ezazun, ez? Horren kontra egon behar gara, ez? Gainera, hori, bakarrik normaren barruan dauden LGTBI kolektiboko jendea hartzen dute, orduan, nik ere usteaz bai aldarrikatu behar dela. Hau ere bertze gai bat potoloa orain atera behar dizudana, hemen ez dugu jorratzeko denbora handiz, baina hala ere patzen dut mahai gainean. Irakurri izan da, eta hemen aurten eraso transfoboen kontrako aldarriak toki berezi izan dutela, harrotasunaren egunean. Ez dakit ala ikusten duzuna Alba, pertsona transen egoera bereziki konplikatua da LGTBIQ+ komunitate barruan? Zaila da esatea komunitate barruko zein talde dagoen okerren. Gainera, ez dira talde itxiak, ez, pertsona bat talde izan trans, lesbiana, trans, gehi, intersexuala, trans, orduan, eta gero, aparte, intersekzionalitatea, gu zerkatzen gaituzten ardatz asko daude, biolentzia erakitzen dutena gorputzen gainean, eta adibidez, pertsona razializatu bat, emakumea dena, ama bakarra, pobrea, boiera, lesbiana, saretu gabekoa, migrantea, hemen bizi dena, pertsona horrek oso bizitza zaila izango du, ez? Eta igual trans bat badaukana dirua pagatzeko behar duen hori osasun kostuak errezago izango du. Orduan, zaila da esatea zer den errezago, zer dezago, transa izatea komplikatua da gizarte honetan, ze ez dago bakarrik gizarteak ikusten duena, dira bi komponente ez, gizarteak talde kolektiboarekiko duen jarrera, eta gero ere estatuak duen jarrera. Azken finean, estatuaren menpe gaudez, pertsonok, eta legeak daude, esateko hori gure bizitza bizigarri egiteko, gure eskubideak bermatzen dituztenak, eta bereziki transen egoera nahiko zaila da, ze lege horiek ez daude eginda. Ari dira horretan, baina ez daude. Eta patologizatzen da trans izatea, pertsona bat transizioa egin ahal izateko edo adibidez izena aldatu ahal izateko, mediku batek, psikiatra batek esan behar du, bale, bai izan zaitezke, entrevista bat egin, eta zergatik ezin da definitu pertsona hori, ez? Azkenean dator norbait esatera bai edo ez zaren edo ezaren, zuk esaten duzunaren arabera, orduan, hori patologizatzea da. Eta gero dela denbora asko irauten duen prozesu bat, ze psikiatrara joan behar dira hainbat eta hainbat aldiz, eta bar, eta ja gero transizioa egiten hasteko eta ja amaitzen den arte, ez dakit inoiz ez da amaitzen, baina pauso handiak eman behar dira eta denboran luze irauten dute eta justo pertsona trans bat igual disforia daukana ja nahi duela ondo egon bere buruarekin, ez ditu ez dakit hainbat urte itxaroteko, ez? Eta orduan gaizke sentitzen dira, igual osasun mentala okerrera eta hori bere buruaz beste egiten duen jende kolektiboan portzentai handia dagoz gizartearekin konparatuta arazo guzti hauen gatik. Baina, hori beste, LGTBI kolektiboan dauden beste talde batzuk ere biolentzia handia jasotzen dute, segun zenbat ardatz atrabesatzen dituzten, ez? Hortzen, intersekzionalitatearen eskema garrantzitsu hori, ulertzeko zapalkuntzak, erasoak baita ere. Alba, gaurkoa, elkarrizketa motz bat da, halako gai handi eta
orduak behar dituzten gai hoiendako. Hemen utziko dugu, bakarrik eskatuko dizut azkeneko mezu bat, eta da, ikusleendako mezutxo bat, zer errango zenien, burura etorri zait adibidez duela gutxi ikusi nuen kartel bat, jartzen zuela zergatik zara hetero, ez? Nola baitere, bertze generoak eta sexualitateak esperimentatzera bultzatuz, hortzen, zuri alba uzen dizut. Bale, oso ondo. Lehenik eta pentsatzea generoa zer da emakume izatea, edo gizona izatea, ez dakit. Buelta batzuk eman behar dizkiogu horri ez, generoaren binarismoan gaudela gizarte honetan, eta azken finean ez binarioak diren pertsona asko daude, eta orduan buruan daukagu polizia hori akatu behar dugula, pentsatu behar dugu, burua ireki, eta baita ere gogoratzea duela gutxi hainbat migrante hil ziren, eta estatuek, Europak erantzuzkizun handia dauka horren gainean, eta gogoratu haien herrialdetan igual heriotzarekin dagoela penatuta kolektibokoa izatea ez, hemen hobeto bizi gara eta haietaz gogoratzea. Hortzen, Alba Legarda, Safikako kolektibo horretako kidearen hitzak, Alba, mil esker gurean egoteagatik, gai guzti hauek mahai gaineratzeagatik, ea aukera dugun beste batean honetaz lasaiago jarduteko. Oso ondo, mila esker zuei. Ikus ditzagun Iruña herriko udaletako albisteak. Barainainen 2022ko hiri kolonien plazak libre daude eta eskuragai webgunean. Eta webgunean baita ere 2022ko udalekuetako diru laguntzak eskatzeko oinarri arau emailak eta diru laguntzak non eta nola eskatu behar diren ere zehazten da. Dena webgunean. Eta Iban Ilarremendi eta Eider Perez egileek irabazi dute 2022ko Etxepare saria Kiratsa albumarekin. Baitere, Barainengo udaletik udalerrien bizi diren edo bizimodua egiten duten LGTBI+ pertsonen iritzia eta pertzepzioak biltzen dituzte LGTBI+ biztanleriaren errealitateari buruzko lehen diagnostikoa osatzeko. Horretarako galdeketa inkesta bat prestatu dute eta webgunean bete daiteke. Eta urtero bezala, abuztuan aire libreko zinema egonen da jende guztiarentzat Barainainen. Udalaren webgunean kartelera ageri da. Eta era berean, ikusgai dago ere, abuzturako udalak prestatu duen egitaraua Terraza con Arte zikloaren barruan. Eta Iruñean, Mendillorriko pilotaleku berria ireki dute, Sarrigurengo kontzejuaren kalean, Antzara zentro komunitarioaren ondoan. Hiriko kirol azpiegitura berri honen aurrekontua 300.000 eurokoa izan da, eta 5 hilabeteetan gauzatu da. Bestalde, Iruñak bat egingo zuen atzo esklerodermiaren munduko egunarekin, udaletxeko fatxada kolore berdean argituta. Eta autoretza berrirako 32. euskarazko literatur lehiaketak urriaren 28 arteko irekiko du poesia edo narrazio modalitateen lanak aurkezteko epea. Egile nafarrek edo Nafarroan egoitza duten egilek gai libreko lanak aurkeztu ahal izango dituzte. Euskaraz idatziak, originalak eta argitaratu gabeak. Eta Medialunako fosetan 14 urte bitarteko aurretan nerabeek Sanferminetan hasiko dira kirola egiten. Sportkits kirolgunea 17 federazioaren laguntzarekin uztailaren 7tik 14 egongo da irekita, goizez eta arratsaldez. Horrez gain, Iruñeko udalak harrera egin dio San Migueleko laku eta bidean elkarteak Europan duen ordezkaritza bati. Eta azkenik, Sanferminetan baluarten kazetari eta profesional grafiko eta ikusentzunezkoak hartuko dituen nazioarteko prentsa bulegoa ireki da. Iruñeko udalak, Nafarroako gobernuak eta kazetarien elkarteak martxan jarri du aurten ere zerbitzu hori eta 8 pertsonak osatzen dute.
Eta gaur arratsaldean ere zakurekin gaude, behin baino gehiagotan hemen egondakoa, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, galdetu behar dizut azkenean Karrikiri elkartetik, zer ikusten duzuen udara begira, ea zerbait antolatu duzuen, zer baden programazioan, ez dakit, nola izango da uda? Uda lasaia izango da, lasaia baino aldi berean mugimenduan beti, ze azkenean hurrengo ikasturteko programazioarekin hasten gara, beti udan. Ari gara ipuingarria berriz lantzen, izanen direla 4 egun eta ipuin kontalariekin, txikiei zuzenduta, baina baita ere helduentzako ipuinak ere kontatuko ditugu berriz, eta guzti hori antolatzen. Hori beti ere nola bazkideekin egiten den eta jende bolondresarekin, orain ari gara taldea osatzen, irakasle ezberdinekin eta interesa duen ororekin, eta orain ari gara sortzen talde hori eta bideratzeko ipuingarria azaroan izanen da, baina olako ekitaldiek eta gainera egun bat baino gehiago irauten duten ekitaldiek lan desente dute eta iazkoaren antziko izanen da, baina egia da aldaketa batzuk egin nahi ditugula eta orduan denborarekin hartuko dugula. Eta bestetik merkataritzarekin hasiko gara berriz, hasi gara baita ere elkarlanean beste elkarte batzuekin, gehien bat euskaraldiarekin ere, ariguneekin eta errazago egingo zaigulako azkenean euskal enpresak eta euskaraz lan egiten dutenekin errazagoa da ariguneetatik tiratzen badugu ere, eta guretzat nola bolondrez lana badaen ere, errazagoa da liburuxka hori osatzea. Egia da euskal enpresa gehiago daudela eta horrek lana suposatzen du, orduan horregatik ere udan hasten gara baita ere bilketa hori egiten. Arigunena da urtengo euskaraldiaren berezia den zerbait, ez da? Ez, hasi ziren okerrez banago iaz, ariguneak dira euskaraz hitz egiten duten enpresak edo guneak. Eta, nola ikusten ari garen, agian guri eskapatzen zitzaizkigun batzuk bertan daudela, egingo dugu trukaketantzeko bat, eta horretan ari gara pixkat lanean, elkarlan hori bideratzen. Eta euskararen alde, azken finean, udan pentsatut beraz, zuek pixket ere hartzen duzuela, ez dakit porrak erran, edo, lasai egoteko momentu bat ere behar duzu, azken izaten duzu kaina honditz urte guztian, beraz, uda lasai harraten zenuen bezala izaskun. Bai, oporrak ere tartean egingo dira, bai. Hortxe, udan beraz, hori, erran duguna, zuek lanean hasiko zareten, ez eta egonen den zerbait. Eta, ez dakit, San Ferminak ere hor daude, ez dakit Karrikiritik, zerbait berezia edo pentsatu zuen San Ferminei begira, zer egingo du San Ferminak? San Fermin hauek oso bereziak dira, ez dakigulako osongi nola etorriko diren, ez? Nik ez dut esperientziarik San Fermin real batzutan Karrikirin nagoenetik, pandemian bete-betean sartu nintzelako, eta hauek izango dira lehenengoak. Erabaki dena da, denda irekita egongo dela 6-tik 14, goizeko 11-etatik ordu 2-etara, egunero, ordutegi berezia da, eta arratsaldez itxiko dugu. Gero, bat dugu aurreko urteetatik, arropa ezberdinak, Karrikirik diseinatutako arropa ezberdinak, diseinu bereziak eta oso politak gainera, San Ferminei begira, kamiseta txuri polita asko, adibidez aldiko kamiseta bat, edo gore euskara, kamiseta bat, baita ere, arrantzale, nola arrantzaleak egon ziren ikurrina botatzen udaletxetik, holako diseinu polit bat ere badugu, eta orain txarten oso ongi saltzen ari dira eta horiek mantenduko ditugu. Baita beste elkarteen kamiseta batzuk ere saltzen ditugu, adibidez labak utzi ditu kamiseta batzuk hor salgai, eta hori besterik ez dugu egiten. Karrikirik sekula oraindik dakidala ez du ezer kontzerturik, ez holako programazio berezirik egiten San Ferminetan, orduan ikusiko dugu aurtengoak nola datozen, eta momentuz hori da dugun bakarra San Ferminetan. Bertzatik ere, gainera Karrikirin beti egoten direz, liburuak eta bertzarako elementuak badire dendan, ez dela? Bai, hori da. Jarraituko dugu berdina saltzen, baina egia da presentzia gehiago izanen dutela kamiseta txuriek, fajak, zapiak eta holakoak. Gero baita ere, ditugun zerbitzu ezberdinek jarraituko dute, bai itzulpen zerbitzua eta lanpoltsa eta pixukide zerbitzua. Horiek beti funtzionatzen dute eta etenik gabe.
Hortzen, karrikiriren lana edo karrikiriren presentzia San Ferminetan, eta zakurena, izaskunena, zein izanen da San Ferminetan, nola biziko dituzuzuk? Bueno, lehenengo lau egunak biziko ditut oso ongi, egia da 8 lan egitea tokatuko zaidala, baina bueno, gogoz eta herri San Ferminak aldu da neinan disfrutatzen, ze gero 10ean jama noa apurretara, osea que bai, topera. Ea, eta bueno, ea badaudeen, ez, euskarazko ekimen ezberdinak, pentsatzut karrikiritik beti gonbidatzen duzuela, ez, horietan parte hartzera, seguraski herri San Ferminen arira eta pentsatzut antolatuko direla, ez, halakoak. Bai, karrikirik adibidez katakrakekin harremana badu, eta bueno, lako ekitaldi ezberdinak antolatu izan ditu urtean zehar, eta noski katakraken edo Gora Iruñan edo lako herri San Ferminek eskintzen duten horretan parte hartuko dugula, ja norbanako bezala, ez elkarte bezala ez, baina norbanako bezala bai, presente egongo gara. Hortzen, aski egitarau bada San Ferminetan, nahiaina, ikusi dugun bezala, karrikirik udala saiagoa prestatzeko hurrengo kurtsoari begira egin behar diren eduki eta lanketa guzti horiek. Zaku, gurean gaurkoz, mila esker egoteatik beste behin hemen. Zuei, eskerrik asko. Hauxen dena gaurkoz magazinean, ostegun honetan, bihar ere ostiralean hemen izanen gaituzue bukatzeko zezenketaren aurkako Iruñeko kolektiboaren adierazpenekin utziko zaituztegu. Hauxen dena eta bihar hemen ikusiko gara. Iruña Antitaurina plataformak gaur, ekainak 29, Iruñeko zezen plaza aurrean prentsaurrekoa eman du. San Ferminen balorazio egiteko eta, bide batez, uztailaren 7an egingo den zezenketen aurkako kalejira aurkezteko. 2 urtez festa ospatu gabe egon eta gero, San Ferminak hasteko gogoz daudela iragarri duten arren, munduko jaioberenek oraindik ere egiteko asko dutelaz kezkatu dira. Izan ere, animaliei tratu txarrik eman gabe, ospatuko diren etorkizuneko San Ferminetara begiratzeko garaia dela diote. Salatu egin dute, udalak beste alde batera begiratzeko egin duen ahalegina. Zezenketen kontra, herritarrek bidalitako gutunak zakarrontzira bidali dituztela bai diote. Zezen plazaren mendurrenaz ere aritu dira. Animalien torturarekin zerikusirik ez duten ikuskizunak antolatuko balira soilik, litzatekeela ospatzekoa bai diote. Datuak ere eman dituzte. BBVA Fundazioak egindako azken inkestak herritarren 80% zezenketen aurka dagoela iragarri du. Eta, bestalde, Iruñeko peinen kideei egindakoa. Kideen 26,4% zezenketei buruz eztabaidatzearen alde aurkeztu da. Eztabaida hori bultzatzeko, peinen federazioarekin elkartu direla esan dute. Uste dutelako, peinek San Ferminetako eragile nagusietariko bat izanik, jai ereduaren aldaketa bultzatu beharko luketela. Etorkizuneko San Ferminen aldeko urratsak ematearen alde, uztailaren 7an, arratsaldeko 7etan, ospatuko duten zezenketen aurkako kalejira aurkeztu dute. Udaletxeko plazatik abiatuko da, eta iruindarrok elektrotxarangak musika jarriko dio. Egun horretan erakutsiko duten pankarta ere aurkeztu dute. Javier S. Nagore ilustratzaileak egindakoa. Jaionak pasa eta gora San Fermin. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.